Lurralde azpigaratuak antzinako fenomenoa dira, nahiz eta azpigarapena arazo larria zela aldarrikatzeko 1949 urtera arte itxaron behar izan zen. Urte hartan, Harry Trumanek bere hitzaldiaren 4. Puntuan aldarrikatu zuen arte alegia. Harry Trumanek zioen, lurralde azpigaratuen arazoaren konponbidea lurralde garatuei ere bazegokiela. Azpigarapenaren gaineko kontzientzia hartzera bultzatu zuten 4 arrazoiak hauek dira. Lehenengoa, planetaren lurralde ez industrializatuetan izan zen leherketa demografikoa ezagutzea izan zen. Europan, hazkuntza tasak urteko 0,7%-ra iristea kosta egiten den bitartean, Ertamerikan, Ipar-Afrikan, Ekialde Erdian eta Hego-Ekialdeko Asian 1,3%-ra erraz iristen dira, baita pasatu ere askotan. Bigarren arazoia, industria irautzek ekarri dituen eraldaketa bortitzen ondorioz, nazioarteko harreman industrialetan izan diren aldaketak dira. Industria irautzeren ondoren, irautza bereganatu zuten lurraldeek munduko beste lurraldeetatik lehengaiak ekartzeko joera izan dute. Jakina, lehengai hori prezio jakinean eskuratzen zuten. Gero, lehengaia eraldatuz lortutako ekain manufakturatuak atzera munduko beste lurraldeetara esportatzen zituzten, baina oraingoan askoz ere prezio altuagoan. Horre guztiak, nez eta asmotxarrik ez izan, aberastasunen banaketa desberdina ekarri du. Onuragarria oso mundu industrialarentzat, baina mingarria eta kaltegarria ekonomia tradizionaleko lurraldeentzat. Gainera, munduaren banaketara berandu iritsi ziren lurralde batzuk, Alemania eta Italia kasu, lehengai iturri natural gehienak edo denak ordura arte kolonizatzaile izandako lurraldeen esku zeudela ikusirik, gerora lehengai naturalak baino errentagarriagoak izango ziren ekai ordezkagarriak erabiltzen hasi zirenean, lurralde azpigaratuetako lehengaiek balioa galdu zuten. Eta horren ondorioz, garatuen eta azpigaratuen arteko leizea handitu egin zen. Hirugarren arrazoia mugen zereginean bilatu behar da. Mugek mugimendu migratzaileei bidea oztopatzen zieten eta horren ondorioz mundu mailan lanaren eskaria eta eskaintza orekatzea ezinezkoa izan da. Eta azkenik, 4. Arrazoia hauxe da. Azpigarapenaren arazoa sortu bada eta denon ahotan badabil, azpigaratuek eurek, euren izaeraren kontzientziaz jabetu zirelako izan da. Arrazoiak arrazoi, kontua da, per capita errenta, hau da, nazio errenta biztanle adina zati eginez lortzen dena, ez dela berdina, ez da urrik eman ere, lurralde batzuetan eta besteetan. Horra hor, adibidea, 1918. Urtean, Indiakoa halako 15 zen Amerikako Estatu Batuetakoa. 1949. Berriz, Indiakoa halako 15. Kontuan hartzen badugu, 600-700 dolarrekoa dela garapenaren azpiko muga, ikus ezazue taula honetan batzuen eta besteen arteko zuloa.
Horra galdera. Zer dela eta alde horiek? Horra erantzuna. Industri iraultza dela eta. Baina erantzun hori, erantzuna baino gehiago atzera begira jartzea da. Aldarrikatu izan dira beste erantzun batzuk. Kolonizazioa dela, arraza dela, ingurumena dela, eguraldia dela. Ikus ditzagun. Marxismoaren filosofiaren arabera, azpigarapena kolonizazioaren errua izango litzateke, baina ez dugu ahaztu behar, kolonizazioa historian berandu agertu zela, eta lurralde horiek erabateko independentziaz gozatu zutenak ez zirela irten, ez irteten saiatu beren egoeratik. Eta kolonizatzaileen eginkizunen gainetik, herri kolonizatuek herri industrialetatik jasotako onurak handiak izan direla. Herri kolonizatuek independentzia nolabaiteko arrakastarekin lortu badute, eta garapen bidean jarri badira, euren herrietan egindako azpiegiturei esker izan da. Bertan egin diren errepideei, ubideei, eskolei, urtegiei, ospitalei, auzitegiei eta horrelakoei esker alegia. Hitz batean esan da, kolonizazioak utzi dien egitura ekonomiko, administratibo, juridiko, kultural eta teknologikoari esker. Gainera, lurralde horietako gehienetan, europarrak joan ez balira, gaur egun oraindik ezjakintasuna, pobrezia, izurriteak eta tribu arteko borrokak izango lirateke puripurian. Gainera, tuberkulosiak, nafarreriak, malariak, legenarrak eta horrelako eritasunek jota biztanleria murriztua ikusiko lukete. Arrazaren arrazoi aldarrikatzen dutenek ere badute zer ikasi. Besteak beste, europarren nagusitasuna industria irautzea egin zen arte etzela egiaztatu, atzo arte alegia. Europarron gizartea bezain aurreratuak izan direla, naiz eta beste euskarri biologiko bat izan. Arrazaren eragina ezinezkoa dela frogatzea. Mestizaiak, komunikabideen aurrerapenak eta hezkuntza teknika garatuek arraza bat beste bat baino gehiago dela esaten dutenen teoriak ezerezean utzi dituzte. Azpigarapenaren aitzakiatzat ingurumena hartzen dutenei ere badago zer aurpegiratu. Lehenengo eta behin, arrazaren aitzakia jartzen dutenei esandakoa esan diezaiekegu. Alegia, ez dela erabakigarria, naiz eta nolabaiteko zerikusirik izan. Horretaz gainera, esan, herritarrek aurre egin diezaioketela jatorrizko ingurumena aldatuz. Eta herribik, baldintza geografiko, klimatiko eta ekologiko berdinetan, emaitza oso ezberdinak lortu dituztela. Azkenik, herritarren mentalitatea gelditzen zaigua aitzakia gisa, azpigarapenaren existentzia azaltzeko. Ikus ditzagun adibide batzuk. Aliondiopek zera dio. Europarrak garapen eta iraultza nozioak berezkoak ditu. Ez Txinak, ez mundu beltzak, ez diote nork bere burua hobetzeari europarrak ematen dion garrantzia ematen. Europak humanismo asmatu du. Hau da, giza esentzia adierazten duten legeak, ulergarriak, iraunkorrak eta aski direlako konbentzimendua. Fede horixe da, Europan eraiki den ordenuaren oinarrizko baldintza.
Baina ez da horrela gertatzen gizarte tradizionaletan. Azken hauetan, komunitateak batzen dituztenak, odola eta arbasoen oroitzapenak izaten dira. Hitz batean esateko, norbere burua etengabe gainditu nahia da Europar mentalitatearen ezaugarri nagusia, eta besteen gandi bereizten duena. Garapenaren arrazoi ekonomikoak aztertzen hasi aurretik, esan dezadan, mendebaldekoek ez daukagula zertan lotxatu, lortu dugun bizimaila dela eta. Lurraldeak ez baitira pobre, lurralde aberatsak egotearen erruz. Hala ere, esan beharra dago, zoru guztiak ez direla berdinak. Batzuk, beste batzuk baino, hobeak dira aberastasuna sortzeko. Bestalde, ekonomiaren goraldia bultzatzeko, kapital inbertsio handiak egin behar izaten dira. Eta bukatzeko esan, biztanleriaren adinak eta demografiarekin zerikusia daukaten beste elementu batzuk ere baldintzatzen dutela ekonomiaren garapena. Lurralde garatuen eta azpigaratuen artean dagoen leize sakonaren arrazoia ordea, ekonomiaren arloan mentalitate ezberdintasunak alde batera utzita, pobreziaren zirkulu biziotsua deitzen dena da. Ekonomia gora jasotzeko, kapital batuketa eta inbertsio tasa indartsua behar beharrezkoak dira, eta horretarako nahita ez aurrezkia bultzatu eta garatu behar da. Baina, hain zuzen ere, horixe da lurralde azpigaratu batek ezin duena egin, aurreztea alegia. Izan ere, lurralde horietako biztanleriaren hazkuntza izugarria da, eta bertako produkzioa berriz, urria eta balio gutxikoa. Zaila da beraz, aurreztea. Baina, horra bi galdera. Ez al dago lurralde horietan diruz gainezka dagoen talderik? Ezin aldira aberats horien kapital soberakinak inbertitzeko erabili? Erantzuna garbia da. Bai, erabil daiteke, baina ez da erabiltzen aberatsek beren dirua kontsumoko edo luxuko ondasunak erosten xahutzen dutelako. Eta kontsumo horrek ez dio inolako mesederik egiten lurraldearen ekonomiari. Gauzak horrela, bide bakarra geratzen zaie, kanpoko lurralde aberatsei laguntza eskatzea alegia. Munduko ondasunen banaketaren atala hementxe bukatuko dugu, lurralde barruko banaketak ere bere garrantzia dauka eta.